Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hemen sintonia honetan izaten gara. Bizkaia irratiaren sintonian. Eusko ikaskuntzagaz elkarlanean aurrera goaz. Eta gaurkoan bere Eusko ikaskuntza bidelagun gonbidatu berezi eta guztikatoz. Emoten dau kolore grisak berdeari irabazi egiten deutzola mende honetan. Eraiki eta eraiki. Baina eraikuntza motak askotarikoak dagoz. Eregiten, eraikitzen. Lan honetan ibiltzen da gure gaurko gonbidatua. Josu Jauregi, ondo etorri, zelan zagoz? Kaixo egunon, ni ondo nago. Ondo. Eraiki eta eraiki. Josu, ez duzu edo zer eragiten, eraikiten, zu zeu eraikuntza biologikoan ibilten zara. Bai, alaxe da. Bueno, nik uste pila bat daramatzat eraikuntzan, baina orain dela 20 piko urte hasi nintzen, bueno, ez negoen ados eraikitzeko motarekin, eta hasieran nire sensibilitatea gaiatuta ez. Bai. Hasi nintzen, beste eraikuntza mota posible zela ez. Bereziki lehengo arkitektura herrikoian oinarrituta. Ni basarrekoa naiz, eta eraikuntza, betiko eraikuntzan pensatzen nuen, eta garai beharriko eraikuntzak gure izaerakin ez zen ados, ez zala enkajatzen, eta horrekin hasi nintzen buru bueltaka, eta nire pixka bat ikuspegia aldatu, ikuspegia nik ikusten nuena pixka aplikatzen hasi nintzen, eta gero poliki liburu batzuk, artikulu batzuk eta azaltzen hasi ziren, eta gero gea elkartea sortu genuen estatu mailan, baina baita ere Euskal Herrian, eta geologiak emaltzizian niri tresnak benetako bieraikuntza ezakit razionala, intuitiboa, sensitiboa, o pixkat nola egokizitzen zen. Hori zen nire ibilbidea hasiera haietan. Zenbat urte arrezkero? Ez da egito, hoi pasea dira, hoi urte pasea dira ez.
20 urtean gauzak asko aldatuko ziren, ez da, Josu? Bueno, osotasunean eraikuntza orokorra aintzat hartuta atzeak ajungea. Eraikuntza orokorrian. Oain bi eraikuntza ekologikoa pauso handiak eman ditu. Bueno, lehengo ezauera, antzeinako ezauera eta oraingo teknologiak, eraikuntza konbentzionalak ere zenbait tresna jartzen ditu mai gainean, eta hori bi ikuspegi, bi modelo horiek uztatze izan da nik uste urte hauetan bi eraikuntzak emandun saltorik handiena. Eta gaurko egunean zorionez ingurunean arazoa dela eta jendea sensibilizazio handia dauka, oso handia. Ez nik nahi egin bat, baina, bueno, eta hor aurrera pauso politiak ematen nahi dira. Agian nik nahi egin bat ez. Josu, zelan definiduko zauzkigu eraikuntza biologikoa? Bueno, hor ikuspegi zabala da. Bai. Alde batetik gehien bat eta jendeak errexena ulertzeko materiala naturalak, ez? Adibidez, buztina, argia, egurra, aislamentu bezala kortsua, ardiaren hilea, lino, eta beste hainbat, ez? Geopozana erabiltzena partez karea, gure aitonak eta ibiltzen zentuen bezala. Bai. Baita margotzeko ere, baina baita ere badaude margotzeko pintura o margo mineralak, gaur teknologiak ematen nigun oinarrituta, baina da naturalak, bazizan naturalak. Eta horiek gola osotasunean axaletik jota horiek izan horiek materiala naturalak. Eta horiek dira bi eraikuntzan arlo bat. Gero beste arlo filosofiko eta ikuspegi zabalagoa dira. Adibidez, gaur geunean eraikuntza batek egiteko garaian energia asko konsumitzen du. Baina askozaz gehiago gero bere bizitzan. Gaur geunean onartzen da, eta ez nik esaten dudalako bakarri, baizik arkitekto munduan da esatena gauko eraikuntza modernoak 60 urteko bizitza duela. Eta seguru eski hori entzutean norbait izutuko da, baina hori onartua dago. Arkitekto zirkuluetan hori onartzen da, hori horrela dela. Zatik ez du esan 60 urtea eraikuntzak eroingo dialenik. Zeren eta beraiek mantentzea gehiago kostako dela. Gero horre sortzen nun ondakin pila bat, gehienak kutsakorrak, gaur oso material kutsakorrak erabiltzen dira asko bintzat eraikuntzan, eta horre ingurunean duen eraginak, izutzeko gauza. Baina bereziki energia pilo bat kasatzen duela, konsumitzen duela etxibizitza horrek ez. Bere 60 o 80 urteko bizitza horretan.
Eraikuntza biologikotik abiatutako etxe bizitza bat hartuko dugu orain, Josu. Materialak ekologikoak litzatekez. Kostua zelangoa da. Zein abantaila, desabantalla dauka eraikuntza biologikoak? Bueno, kostia, denetik dago. Bi eraikuntzan guk eta jende gehiago batzuek, etxe batzuek gehiago kostatzen dira. Zeratik, askotan materialak saiatzen gea denak ingurukoak izatea, baina den ez da posible. Jo zailtasuna ditu gremioak lanen behar zutenean edozinek ezin duela zeratik ezin dela, eta ez zaila delako. Gure buruak, buruko arratu dugun ainean, kosta izen zaio, bi eraikuntzako ikuspegia ezagutzea eta aintzatatzea. Koste hori alde batzetik. Eta gero beste aldetik, baita ere, bi eraikuntza ikuspegia hain zabala izaki, badaude adibideak askoz gutxiago kostatzen diana. Beste batzuk askoz gehiago. Gero, erabiltzen badugu baita ere, instalazio eguziaren indarra plaka termikoak ura bihurtzeko, fotovoltaikoak, hoi dena arlo batean sartzen badu etxe hori galestiko ateratzen da normalian. Baina ikusbia zugu, etxea bi eraikuntza ikuspegi zabaletik hartzen badugu, etxe honek bere bizitzan energia askoz gutxiago konsumitzen duela. Hori da. Eta epe erdira luzea dezentez merkeago atatzen etxe hori. Ikuspegiak naude zabalak eta asko dira bi hitzetan ez da xamurra bi eraikuntza zehaz mehatz esatea. Bai, arlo zabala da, itxaso zabala, eta itxaso horretan arrainak, olatuak eta era askotarikoak. Josu bio eraikuntza edo eraikuntza biologikoa azikeran karuago garestiago izan laitekela, baina epe ertain luzera askoz merkeagoa dela eta horren ostean birziklatu egin laitekela. Noski, bai, birziklatu eta bere ondoriak luzera, ondakin gutxiago, ondakinak beti etxe bat hausten dane ondakina, baina ondakin horiek gehienak erabili gaitezte, eta erabiltzea zapartek kutsako hortasun gutxiago ezartzen dute. Badaude adibideak, azken aldi honetan, ni asko erakartzen hau, eta nik baitare oguk 3 etxetan parte hartu du, orain Lasozko etxea. Badakit hau esatzea jendea azaldatuko gula, ez? Bereziki otsoak botazuela Lasozko etxe bat, eta prestigio txarra daukala. Baina badaude, guain Estadu Espainolian eta baita Euskal Herrian ere, azken aldi honetan zenbait korriente Lasozko etxeak itxena irianak. Horren adibide, irakurri du lehenko egun batetan, Karrantzan indituztela 2 etxe, Bizkaian.
baina hemen Gipuzkoan zautzen ditut etxeak, nik hemendik kanpoa Madriden bi etxeekin haitu naiz, eta beste bat Leridan, korriente bat, eta hori ikuspegi hortan zabaltzen da auto eraikuntza. Zer, taldea, familia, pareja bat, lagun artean bildu, materialak oso merkeak dira, denak ingurukoak, lurra, buztina, karea, lastoa, eurra mendin inguruan bildutakoa ila baten landu gabe, osea, bere kostea oso txiki izan daiteke itiko garaia, materialare bai, eta benetan ekologikoa ez. Eta ingurumena... Beste aukera bada. Bai. Eta hori aplikatzen nahi da, eta bueno, ni harrituta nago jendeak nolako astinduen batzen den buruari olako gauzak ikusita, eta benetan gauza politiak ite. Oiek, beste edozer etxea, baina askozaz merkeagoa dira. Ni badakit, aidiala, etxeak, metroko etxeak egiten, hasi, batzuek kalidadea nahiko txarragin iruan 1.000 eurotik hasi, eta 30.000 euro hazian, etxe bizitzak egiten nahi diana. Bueno, terrenoa lur zaila apatzen, Bai, hori daukagun prezioan daukagu. Hori esan nahi du, bi eraikuntzak posili asko ematzen ditula, maila batzutan oztopoak ere bai, berezik ilegalidade aldetik, lastoak indaiteko aretian, eta biak eguneko eraikuntza, bi eraikuntzan ikusi zabalo horretatik junbiako nuke, zeren baingo eraikuntzak kontuen izan esaten dute adituek eguneko 60 inguru, berrita marretik eguneko 60 energia etxe bizitzetan konsumitzen dala. Eta klima aldaketan eragina duena da energia fosilak erratzea. Urte luzez zabiltze zu honetan, etorkizuna zelan ikusten duzu? Eraikuntza biologikoa da etorkizuna? Noski baiez, bioklimatiko diseinuak aplikatuz, etxea bihotzeko eta udaran oztutzeko bioklimatika diseinuakin ia energiarik ez du konsumitzen etxe batek. Eta gaurko arazoa aurreiteko, klima aldaketa eta energian krisiza eta kontaminazioa aurreiteko gure ikuspegik eta oiturak beharko ditugu aldatu. Eta horietan eraikuntzak, gure etxe bizitzak, lantokiak zer esan handia du ez. Ezken nahi ez, biharko etorkizenoko eraikuntza, bi eraikuntza ikuspegitik planteatu beharko liak. Nahi ez. Pasatzen da. Gaur lursailak duen prezioak eta etxe bizitza daukan prezioakin burua zeharo galduta gabiltza. Hoi ez da biharko gizartea ezin du hori jasan.
Eta horren adibide, etxeak pixkat estamuak altxatzen hasia eta jendea buruak alduta dabil. Eta benetan hori ez da biharko gizarteako eredu bat eta gutxioik ere. Aldatu beharko ditugu oiturak. Bai, ezin bestez eta natura azkenean agortu egingo dugulako. Noski bai, errekurso naturalak suntzitzen nahi ditugu, baratzo hobenak asfaltoz eta horri ez betetzen nahi ditu, eta hemen gozea dagokigu eta aldatu beharko ditugu oiturak. Ez dut izan nahi honetan fatalista bat. Bakarri ni badu itxaropena ateako dela, baina ja oiturak aldatu behar ditugu. Bai. Jesu, bai. Nik uste gai honek luze eta zabal jorratzea merezi da. Badakizu hemen erlojuak agintzen da, ez da, 21. mendean alantxe gabe dut ziren naturagaz batera bizikinen eta orain emoten dau naturaren ganetik egon gura dugula. Baina nik zera eskatuko neuzkizu, zeure esperientziatik abiatuta Euskal Herrian eraikuntza biologikoa aitaturik analisi bat egitea. Zelan ikusten duzu, zuzeu lanean ibiltan zara, esan duzu Madrilen eta Abarretan egon zarela, Euskal Herrian badaukagu adibiderik? Euskal Herrian adibide pilo bat daude, pilo bat. Bueno, niko goi utzea, eraikuntzan bezalanik ez dut egiten. Gu taldean egiten gira, baina ni talde gehiago ezautzen ditut. Bueno, egia da, esperimentu horretan angazazte batzik egin ditugula, hori ere egia da. Bueno, eraikuntza konbentzionalak angazazte pilo bat egiten ditu eta guk ere inditugu. Baina, bueno, egia ibilbide honetan, esperientzi pila badugu, jende multzo pila bat esaten digu noladan, jendea Euskal Herrian sensibilidade oso handia dago. Arazoa da, jendeak nahi badu etxe bat erosi ez duela hola arkitzen. Gehienetan etxe bizitza batekua, bikua, iruku hola iten dela. Eta oraindik promozioan oso esperientzi gutxi dugu. Ingo dugu sail bat, eta ingo ditugu, amarretxe hori oraindik oso motzatuko esperientzia hori. Nior egia da, frustrazio txiki bat badu dala. Ez? Jendean ikuspidaletizeatik jendea oraindik ez dan gehiago sartzen. Eta bereziki promozionatzen ibiltzen dian eraikin taldeak zeatik ez dira hemendik sartzen. Ulertzen dut ekonomia arraza bakarri danean, helburu bakarra danean, ez dutela buruai buelta gehiagi emanai, hori egia da. Baina konsumitzaileak hasi beharko luke eskatzen honelako etxeak, ez? Eta ez bestea baino galestikoak. Baina ni pensatzen dut baitaren merkeagoak inaitezela, eta guk ere inditugu konbentzionala baino merkeuak ere. Posible da,
Eta Euskal Herrian, hor estatu mailan, esaten dute hemen aintzindari euskaldunak gehala, maila horretan. Da, niko bat eta zalantza pensatzen dut, askotan besten auzoan gauzak hobeto ite dituzten hori, ez? Bai, ba. Eta hor beti zalantza gelditzen da. Baina nahi gustatuko litzaieke jendeak osotasunean gai horiei heltzea, ez? Ja, itxaron gabe. Itxaron gabe. Horritzeko dugu, hori hausnarketarako bide hori. Josu Jauregi oso gustura izan gara zeuaz berbetan, asko ikasi dugu eraikuntza biologikoaz, eta hori benetan be eskartzekoa da. Alik ondoen izan, eta nik uste hurrengo baten izango dugula elkarrekin egoteko aukerarik. Bale, eskartzaskoa,